Kaixo eta ongi etorriak magazinera, bertze behin gaur hortzeguna da, azaroak hiru, eta gaurkoan arrasa euskaldun, jarriko gara magazineko saio honetan bi elkarrizketa izanen ditugu, biak euskararen gaiari helduta. Lehenengo batean positiboagoa, euskaraldiaz arituko garelako, eta horretarako, ba hain zuzen ere, euskaltzaleen topaguneko kide diren Jon eta Irenerekin egonen gara, haiek azalduko digute, ba, euskaraldia zertan datzan, hemendik bi astetara hasiko dela, eta bueno, ba, hortxen badakizue, Aobizi, Belarri Prest, rol horiek egongo dira, zer izanen diren eta nola funtzionatzen diren ere oroiteraziko digute, eta bertze hain bertze kontu. Bigarren elkarrizketan berriz, Fermin Zabaltzarekin egonen gara, euskararen defentsarako sareko kidearekin zehazki, eta bueno, haiek elkarretaratze bat deitu dute biharko egunean, Nafarroako administrazio auzitegi parean, izan ere, seguro, entzun duzuela, ba, auzitegi honek zenbait udalei trabak jarri dizkiela, ilegalizatu egin dituela, udal batzuek bultzatu nahi izan dituzten bazen badit ekimen, hain zuzen ere, ba, lanpostu batzuk euskaraz jarri alizateko. Horretaz guztia solatzeko, erran bezala, bi elkarrizketa horiek, baino, has gaiten zen lehenik eta behin, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, beti bezala, efemerideekin hasiko gara. Azaroaren hirua zen 1481ean Francisco Fuakoak Nafarroko errege izendatu zuten. Koroatzea 1481eko abenduaren 9an gauzatu zen Iruinean. 1883ko azaroaren hiruan berriz, Antoni Gaudi arkitekto modernistak familia sakratuaren tenpluaren eraikuntzan jarraitzeko enkargua jaso zuen. 1980ean Alemaniaren batasuna gauzatu zen. Eta 2009an Alakrana atunontzia baitu zuten pirata somaliarrek, 47 egunez egongo zen baituta. Ea zer dagoen aste honetako agenda kulturalean. Hortzegunean, gaur bertan, Ipuinen Lapikoa Ipuin kontaketa izanen dugu Izaskun Mujikaren eskutik Laban 6:30. Hortziralean berriz, Amaiur Ipuin kontaketa musikatua Amaia Elizagoien, Irati Celestino eta Leire Celestinoren eskutik arratsaldeko 8:30 Laban. Eta ezurrentzako kaiolak Amaiurtik konstelazioak olerki eta musika errezitaldia Labagunean 7:30. Larun batean berriz, Laban izanen ditugu hainbat jarduera. Lehenik eta behin Kiratsa 2022 Etxepare sariaren inguruko hitzaldia Eider Perez eta Iban Ilarramendi ilustratzaileen partetik Laban, goizeko 11:00 aurrera. Eta irakurtzaletasuna sustatzeko proposamenak ikastaroa Labagunean 12:30 aitzin. Zorte txarreko otsoak Ipuin kontaketa Maite Frankoren eskutik Laban 6:00. Eta gauero esnatzen delako Ipuin kontaketa Labagunean 7:30. Igandean berriz ikusi makusi Ipuin kontaketa Laban 11:00. Baitere Kubik antzerkia Uharteko Kulturretxean 8:00. Eta Kaskarot antzerkia Antxoengo antzokian zehazki 6:00. Bukatzeko historiko nago Ipuin kontaketa Berriobeitin 6:00. Gaurko egunkarien azaletan ea zer dagoen. Diario de Noticiasen azalean, Nafarroko enpresek 48 milioi € hartuko dituzte autoelektrikoaren pertetik. Industriako idazkari nagusiak zehaztu du funtsak enpresa txiki eta ertainetara ere iritsiko direla, baita konpainia handietara ere. Laguntza datozen hilabetetan modu eraginkorrean banatuko dela bermatzen du. Nekazaritzako pertea udarako. Argazkian zabor poltsa erraldoi bat baluarteren aurrean alferrikako janari galtzearen aurkako kanpaina batean. Nafarrek urtero 115.000 tona elikagai botatzen dituzte zakarrontzira. Gehien galtzen diren produktuak frutak eta barazkiak izaten dira. Berri gehiagotan Europak gainerako munduak baino indartsuago jasaten ari du beroketa klimatikoa. Temperaturaren igoerak planetako gainerakoen batez bestekoa bikoizten du. PSOEren abstentzioak beste berri batean, Euskara Europar Batasuneko hizkuntza ofiziala izatea geldiarazi du. Kortesko bizilagun bat hil eta ihes egin zuen gidaria istripu zilda. Eta Iruñeko udala kondenatuta
izan da bi udaltzaini tratu desegokia emateagatik. Diario de Navarran berriz lerroburu nagusian, Geroabaik PSNi leporatu dio maskaren auziaren ardura bere gain hartzea. Osasun sailak dio hitzarmena in extremis utzi zuela oso arriskutsua zelako. Argazkian Sofia Erregina argazkiak ateratzen herritarrekin eta izenburuan Tuterako beroa erreginarentzat. Letiziak bat egin zuen opera prima jaialdiak Pilar Miró zinemagileari egin zion omenaldiarekin. Bertze berri batean, Goitentxoko linea batek Nafarroako 32 udalerri zeharkatzea aurre ikusten da. Gara egunkarian lerro buru handi batean, Auzitegi Nazionalean salbuespenezkoak dira hirugarren graduak. Bezperan Mikel San Argimiro izan bazen hirugarren gradua baliogabetuta ikusi zuena atzo Aitor Esnaola izan zen kartzelera itzuli behar izan zuena arrazoi horregatik. Espainiako Auzitegi Bereziko fiskaltzak egindako eskariaren ondorioz. Argazkian manifestazio baten irudiak eta izenburuan greba egun arrakastatsua Bizkaiko metalgintzan. Berri gehiagotan Kataluniak Euskal Herrira herritarren erreakzioa urratsak desalanbratzeko. Langile bat hilda Mercedesen lanean ari zela. Tragedia Melillan, Espainia dozenaka migratzaile hiltzen ziren bitartean begira egon zen BBC-ren dokumental batek dioenez. Bolsonarismo kolpistak pultsua mantentzen du kaleetan, naiz eta boterearen trantsizioa hasi den. Beste berri batean, Leopoldo Zugaza hilda, Gerediaga elkartearen eta Durangoko azokaren sortzaileetako bat. Eta Lakuak distantziak markatzen ditu EH Bildurekin aurrekontuen eztabaidan. Berria egunkarian, Aitor Esnaola espetxera itzularazi dute gradu aldaketa atzera botata. Espainiako Auzitegi Nazionalak bi euskal preso buelta arazi ditu kartzelera aste honetan. Urtea hasi denetik 7 dira. Sarek gradu erregresioak salatu ditu Donostian manifestazio batean. Euskal kulturaren sustatzaile Leopoldo Zugaza hilda, beste berri batean diotenez. Eta berri gehiago ere bai, Errusia zerealen esportaziorako akordiora itzuli da, bermeak jaso dituela argudiatuta. Mosku asteburuan utzi zuen bertan behera hitzarmena, Defentsa Ministerioak adierazi du idatziz ziurtatu diotela Ukrainiako armadak ez dituela itsaso beltzeko korridoreak helburu militarretarako erabiliko. Eta tituluen eta gaitasunen arteko arrakala euskarari dagokionez. Ikastolen kateko katebegi ahantzia errandute. Netanyahu boterera itzuliko da, Israelgo bozen behinbeineko emaitzen arabera. Eta azkeneko berri batean, tentsio handiko egun batekin bukatu du Bizkaiko metalgintzako bigarren grebaldiak. Eta akitzeko, Euskal Herria Irratia beti bezala, lerroburu nagusian, Nafarroko administrazio auzitegiaren euskararen aurkako erasoak salatzeko elkarretaratzea eginen dute bihar. 6:30 eginen dute auzitegiaren egoitzaren parean administrazioan euskaraz taldeak antolaturik. Eta energiaren karestitzeari aurre egiteko enpresentzako laguntzak onartu ditu parlamentuak. Azkeneko berri batean, Amaia Elizagoien ipuin kontalariaren hitzak, literaturaz gozatzeko, mintzatzeko eta ikasteko leku bat sortu nahi dugu. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur eguraldia aldaketa izanen dugu eguerditik aitzin. Goizean egoaizea nahiko zakarri biliko da, ostarte batzuk zabalduko dira, eta giroa epela izango da. Ez da, baztertzen, lehen orduetan han hemenka euri pixke bat egin dezakeenik. Eguerditik aitzenera, haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du, euritara joko du, eta temperaturak behiti eginen du. Haizea aldaketaren unean, kostaldean bolada gogorrak neurtuko dira. Egunaren erdialdeko orduetan espero dugu euri gehien. Arratsalde gauean ez da, baztertzen zaparrada trumoitzuren bat bota dezakenik. Temperatura maksimoak goizean neurtuko dira eta minimoak aldiz gauean. Hortzilarean berriz, hotz eginen du eta zaparradak botako ditu. Temperatura maksimoak 15-16 gradu artekoak izango dira, Kantauri isurialdean eta 11-13 ingurukoak barnealdean. Mendebal eta ipar mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da eta itsasotik zaparradak ekarriko ditu gurera. Euri gehien Kantauri isurialdean espero dugu eta bertan ekaitzak jo dezake. Hegoaldera ere iritsiko da, tarteka zaparradak, baina...
euskaraz betetako saioa dugu. Bigarrengo elkarrizketa horretan euskarafobiaren inguruan arituko gara eta lehendabiziko saio honetan beraz euskararen aldeko ekimenetan eta, bueno, ba euskaraldiaren inguruan eta hemen ere Iruñean baditugula egitura berriak, euskaltzalen topagunearen egitura berriak. Eta guzti horretaz solasteko, hain zuzen ere, euskaltzaren topaguneko bikiderekin daude, Jon Zapata Bordarekin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta bertzaldetik, Irene Narbarte Zuezkunekin, arratsaldeon, Irene. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Bueno, beraz, berri honak, euskaltzaren topagunea, topagune berri bat badugu, hemen San Anton kalean, ez da? Bai. Bulego bat ereki duzu, beraz? Bai. Ireki dugu, bueno, irekiko dugu ama hostegun hauetan, pixka bat Iruña erdigune bezala izateko txapak banatzeko, informazioa emateko, izen ematetan laguntzeko, pixka bat, bueno, pues, toki bat fizikoa Iruñan bertan izateko. Pues hori, herri eta guzuak egigo alizateko, ere mugimendua dago Iruñan, eta bueno, hori guretzat da toki pixka bat estrategikoa. Baina izanen da Euskaraldiaren EPEaren barnean. Hori da, bai, gero, hori da, bai, bai. Baina, baina. Bai. Ba, zeren bulegoak badire ez, bat Durango, bueno, kerro izpenago, oiek finkoak. Bai, bai euskaltzaren topaguneak berez, bost, hiru bulego handi eta bi txikixeagoak ditu. Txikiena igual Bilbo eta Gasteizen daude kokatuak ointxe bertan, eta bueno, beste bulego nagusia Durangon, andoainen badugu beste bulego bat, eta guk Burlatan egiten dugu normalean lan. Ah, Burlatan badugu bulego, ah, bai, orduan hemen ari gara duplikatzen, ja, bai. Energia bertze euskaldun baditu beraz behar direla indarrak bikoiztu. Beraz, hor txena honen da, San Anton kalean, ba, ez egite nor behar izaten aldu bulego hori egun hauetan edo euskaladi horren barnean. Beno, guk hori da, San Anton hogeita laugarren zenbakian ireki dugu bulego txoa, justo Nafarra Oinezeko denda izaten dena urtean zehar, edo Nafarra Oineza eltzear dagoen garai horietan, eta bertan, bueno, aurkituko duzuena, gu egongo gara bertan informazioa emateko, txapak banatzeko, izen emateak kudeatzeko, inork materialik beharko galu edo, bertan egongo da ere, orduan, bueno, gobidatzen zaituztegu pasatzera, eta gutxenez agurtzera. Diruarekin hori bai. Bueno, diruan, ez dugu gehiagri kobratzen egia esan, ez, badakigu azken finean, ez dela dirua pagatzen Euskaraldian parte hartzeagatik, bai, gonbitea egiten dizugu baita ere, bertan izango ditugu Euskaraldiko leloa duten banderola politak, eta bueno, hauek 5 eurotan saltzen dira eta bi funtzio betetzen dituzte. Alde batetik Euskaraldiari ikusgarritasuna ematean, noski, nola ez, eta bestetik, bueno, euskaltzalen topaguneak baliabide kutxa moduko bat sortua dauka honi esker, baliabiderik ez dagoen eremu horietan, ba, eragiteko edo proiektuak martxan jartzeko baliabide horiek izateko, noski. Beraz, hortzen, txapak banatu eta txapa emateko egonentzatere, ez, Jon eta Irene. Bertan informazio guztia ere, pentsatzeut bertan izanen dela. Eta, bueno, horretaz gain informazioa pentsatzeut ematen ari dela, ba, herri-zerri ez, Euskal Herri osoan, ba, furgonetaren kontorrekin, ez egin, non dago furgoneta horretxe bertan? Galduta Euskal Herritik non bait? Euskal Herrian zehar, oia. Ez da gehiago zehazkin non dagoen orain, bai, Nafarroan zehar ibili izan da, batez ere urriaren lehendabiziko amabostaldian, eta justo amaieran egon zela Elizondoko ferietan, eta, bueno, eskualde guztietan egon da, uste dut okeres baldin banago bai herriberan, eta bai, iparraldeko zonalde guztietan ere. Bai, hemen Iruñan ere ibili izen, bi aste buru luze batean, bai herri eta auzo ezberdinetan, ba hori ibili ginen Txantrean, Errotxapean, eta Arrabian, Aranguneneko ibarran ere ibili ginen, bueno, hainbat tokitan. Eta hori, egon ginen azte duen. Zuek ere furgonetan? Bai. Tokatu zitzaikon, bat ez ere ni. Irene egidatzen? Ez. Hori, pues, auzoetara eta herrietara heltzen zenean, pues, pixka laguntzeko batzordekin batera, eta egon ginen hor. Pues, hori, saltzen, informazioa ematen, pixka bat bulegoan, Iruñeko bulegoan egingo duguna ere, ba, kaleetan egiten, pixka bat ere ikusgarritasun hori emateko. Euskara marketingarekin atope, bera. Bai. Bai, gaina zen polita, ez? Zegoen musikarekin, zegoen girotuta, zegoen pantaila bat irudiekin, saltzen ziren poltsak ere, banderolak, Jonek aipatu dituen banderolak ere. Bueno, zegoen pixka bat denetarik. Ez dakit gero egin den ekimenen bat edo furgonetaren, nolabait ere, ba, ez, eskusa horrekin, tokietan abidez bakit ermuan zerbait egin zela bere garaian, urrian, ez dakit hemen Nafarroan ere, holako zerbait egin den, nonbaiten.
Pues baliatu du, egonda pizka denetarik. Adibidez, Atarrabiara etorri zen Atarrabiako jaiak zirenean, orduan pizkat hori baliatu ditugu ba horrelako herri ekimenak edo auzo ekimena zudenean, errotxapean ere jai txikietan agertu zen, txantrean ere biltokiren gaztegunean hurbildu zen eta gero adibidez, Arangureneko Ibarran egun igande arrunt bat zen edo egonda pizka denetarik. Batzuk probestu dute pizkat jai giroa zegoelako eta pues, jendea igual kalean gehiago ibiliko zelako eta besteak pues asteburu edo egun normal bat eta bueno ere hurbildu da jendea. Hori uste gakoa izango dela igual jartzen mozu furgonetako izeko lauak aldera edo bortzak, ez? Eta hor. Eta janari. Eta janari. Baina ez dakit informazio asko jasako duten orduetan, baina. Txapa saldu behitzat. Salchichasak izan, baina, chorizoa behintzat, ez? txistorra saldu. Bueno, txen, marketingeko bertze estrategiak eben xalotik. Bale, jasuko ditu. Jaso. Bueno, beraz, Euskaraldia dator, ez dakit, noiz hasten da Euskaraldi delako hau? Ba, nendik bi astera gutxi gora bera, esan gurekin. Azaroaren 18an hasiko da, abenduaren bira bitarte. Jo, nervioso. Gogotxu, egia esan gogotxu, heltzeko data horiek. 15 egunez egingo dugu, akigu azkenean ariketa mugatua dela, eta bueno, espero dugu gutxienez parte hartzean hitza egotea, jendeak beharrezko espazio eroso horiek aurkitzea, eta disfrutatzea egun horietan zehar ere. 15 egunez egiten da, beraz. Hoi da, bai. Bai. Gehiago ja pentsatzen dut, ez galduko zuen bere efektua, zeren eskatzen dena da, nolabait ere, konpromiso bat horrekin sorrazteko ez. Oroitu oroitarazi dezagun Euskaraldiaren funtzionamendua, bakoitzari emango zaio, ez? Txapa bat, ba, nola izaten da, OBCD edo Refresh horren arabera, ez? Nola dago, Irene? Pues bakoitzak osagu autu pertsonalean erabakiko dugu zer rolekin pues egingo dugun dinamika, ariketa soziala eta gero pues rol bakoitzak ditu bere ezaugarriak eta bere egin beharrak edo bere konpromesuak. Orduan, pues, bakoitzak gure pertsonarekin eta pentsatzen dugu zeinekin gauden pizka bat gertuago aurtengo Euskaraldian, ze aldaketak egon daitezke, eta horrekin batera, pues, 15 egunetan ariketa aurrera eramango dugu. Eta pizkat, pues, hori, belarri prestaren rola da, bueno, nire guztaren zait, saiatzen da izenean asaltzen, esaten bi rolak direla rol aktibo batzuk. Ze batzutan igual asaltzen duzunan, dirudir belarri prest geratzen dela pizka bat, ez rol pasibo batean edo lasaiagoa den batean. Eta ere gustatzen zait pizkat azpimarratzea ez dela jakintasun maila baizik eta ariketa egiteko aukera. Osea, ez da zenbat dakian euskera edo non ikasi doan edo euskaraz ikasi doan edo ez eta horren arabera rola hartu. Ordan bi gauza hauek pizkat azalduta ba belarri prestek egiten duena da aliketa gehienetan euskaraz egin, eskatu gainontzekoei nire gana beti zuzentzea euskaraz, baina ni daukat arnazgune txiki bat momenturen batean baliabideak ez ditu alako topatzen edo deseroso sentitzen naizelako edo pixka saturatu naiz edo 10.000 arrazoiren gati bakoitza doka berea egin dezaket elkarrizketa hori gaztelerara bideratu nire partez. Eta ea hobiziak egin behar duena da beti lehenengo hitza euskaraz eta beti elkarrizketak euskaraz egin. Naiz eta demagun ni izango naizela belarri prest eta jona hobizi, berak beti niri egin beharko dit euskaraz zen nik euskaraz ulertzen dut, baina ni izango dut tartetxo bat deseroso sentitzen baldin banaiz edo arrazoi batengatik nik gazteleraz egiteko. Orduan hor sortuko zen elkarrizketa bat non berak egingo zuen euskaraz eta ni gazteleraz. Hori ira ere pixka bat pues zaila igual egin aldena, ez? Ariketaren parte horretan. Ze hobizi tematu behar da euskaraz hitz egitera denbora guztian. Belarri prestek eskatu behar du, ez barkatu niri euskeraz. Bai. Naiz eta hori aipatutako momentu batzutan, pues, pixka bat berak gazteleraz egin elkarrizketako rato bat, edo... Baina bai, eskatu. Osa, horregatik da rol aktibo bat, osa, ni eskatzen dut pentsat nirekin euskaraz egitea, naiz eta ni igual momentu batzuetan ba, ez dudan euskaraz egingo. Badakizu joan jendeak bueno, betetzen dituen bere rolak, normal, kemo hortze guna dieten? Bueno, ez gara Euskaraldiko polizia hori argi dago. Guk berez, bueno, egitasmoa sortu zenean, imaginatzen genuen edo espero genuen bai belarri prest kopurua asko zan diagoa izatea, berez ez, belarri prest tipologia
asko daude Euskal Herrian, bakarrik ulertzen duen azazita, egunerokotasunen euskaraz egiten duen batengana heldu bitarte, ez, tarte horretan dagoen guztia belarri prest izan daiteke. Baina gertatu zena, bueno, etzen hori izan, berez, uste dute 1760 ingurua obizita, 1 incluso gehiago izan daitezke, eta 1.25-1.30 tarteko belarri prestak izan dira aurreko bi edizioetan printzipioz. Orduan, imaginatzen dugu Euskal Herriko hiztun tipologia ikusita mundu guztiak ez duela betetzen ondo rol hori, rol aktibo hori, gutxienez obizien kasuan, baina bueno, hor baita ere badago kontutxo bat igual guk ez genuen asmatu hasieratik ondo azaltzen, edo bueno, gako azkenean beste gauza batzuetan jarri izan da, edo hori ulertu da, hori bizkat autokritika moduan. Orduan, espero dugu urrengo edizioetan, eta batez ere, bueno, edizio honetan bai indarra jartzen ari gara, obiziena oso ondo azaltzen, bereze, obiziek aurrera pausu handiak eman ditzakete, rol aktibo hori hartuta, noski, alboratu gabe belarri presten garrantzia. Orduan, ikusiko dugu urrengo edizioetan zehar, aber, kopurua aldatzen diren, 1 aldatzen diren, edo antzeko jarraitzen dugu, igual lortzen dugu 1.70 hori izatea benetan obizi aktibo bat. Claro, pentsatzen dut belarri prestenak igual pixket maten dizu, ez? Lotsa gehiago, ez? Gainera da hoizen, ez? Ez dakit, baldin badakizu euskara joaten zara arroago, baina ni obizi. baino igual belarri prestenak kostatzen dut pixka gehiago, ez? Maten dizu korte gehiago, igual ez da hori izaten hori arrazoietako bat, akaso. Bai. nik uste dut bai. Orokorrean esango nuke, eta barnean kokatuko naiz kasu hauetan, euskaltzaleak edo euskaldunak, euskaldun hortasuna dugun hori gutxienez oso aldarrikatzailea garela, eta nola jarriko nik belarri prestak? Ja. Bueno, ni adibidez aurreko edizioan belarri presti izan nintzen, horregatik ez nuen inguruan aukera berezirik, aukera gehiegirik euskarazune oro aritzeko, ba, lagunen kasuan eta unibertsitateko kasuan, ba, euskaldunekin ez nolako beti aukera hori euskaraz egiteko. Baina, bueno, ba, ez zen ezer arraroa gertatu nire bizitzan eta nire nortasunean ez da ere. Bale, baina orduan, Karonik, ongi ulertzeko, ez da derrigorrez belarri prest euskaraz gutxiago dakienak hartu behar duen rola? Ez da. Ez. Osa, belarri prest batek egin dezakea obiziren rola, aliketa, osa, berez da hori aliketa denbora gehienean. Ni ere aurreko euskaldian belarri prest rola aukeratu nuen, eta nik lan egiten du nuen momentu horretan euskara talde batean, bueno, elkarte batean, eta da hori, ba, igual esparru zehatz batzuetan, familiarekin, kuadriarekin, ze azkenen hor ditugu pixka bat harremanak, batzutan erdarara bideratu ditugu asko, eta da oso zaila ere harreman horiek aldatzea, ez? Bat batean, 15 egunetan. Orduan, bueno, pues, bakoitzak ikusita ze puntutan dagoen, ba, erabakitzen du zerrola, eta pues, igual toki puntual horietan, ba, jo, pues, daukazu askatasuna edo, bueno, pues, pixka bat, pues, ratiko batean gazteleraz egiteko naiz, eta zure saiakera beti izango den euskaraz egitea. Horregatik, ez da ere, ez, rol bat esaten zuen, venga, belarri, pues, bueno, pues, rato batean euskaraz, beste batean gaztelera, osea, ez da lasai egoteko ere rol bat. Da, aliketa gehien, de hecho, ni aurrekoan, belarri prest izan nintzen, baina uneko altu batean egiten duen ahobiziren den rola, zen bizitza gaur egun uneko altu batean da euskaraz. Baina hau beste portzentai bat dela gazteleraz, eta igual da dena zaila, ez? Pues jende bati gertatzen da igual lan kontuenekin, ez? Basta, telefon hartu behar du, zen naiz administrari ez dakien hon, eta ezin dut bermatu beti euskaraz hartzea, eta beti lehenengo hitzak euskaraz egitea. Orduan, pues ezin naiz ahobizi izan uneko una, orduan izango naiz belarri prest, baina pues hori, laneko tarte horretan egingo dut pues alduana. Ahobiziren rola da beti aste euskaraz. Bete. Ahobiziren teoria hori da. Bai. Ez horrela sortu badago egia esan, une oro euskaraz egingo dut, euskaraz egin dezakedan guztiekin, eta horrez gain, ahobiziri eskatzen zaiona baita ere da lehendabiziko hitza, beti euskaraz egitea. Eta elkarrizketa elebidunetan ere murgiltzea, hau parekoak gutxenez ulertzeko gaitasun hori baldin badu. Claro, hau ez da ba, gutxi, ez? Erranot, ez da oso txikia, zeren erratzen duguna, ez? Nik uste dut jende pile badagola, pentsatzen dut horri ikusten zela batez ere gabezia, egunerokoan egiten ditugula gazteleraz edo erderaz elkarrizketak, bi pertsonek jakinta edo hiru pertsonek jakinta euskaraz, ez? Hau da, pentsatzen dut ikusten zen gabezia nagusia euskaraldia bultzatu zenean.
Ba, ez dakit, berez Euskaraldiaren helburu azken fina, bueno, ariketa sozial masio bat denean, beti izan da hizkuntza ohitura berriak, hizkuntza ohiturak, hizkuntza, bai, hizkuntza arau inkluso esan daiteke, ez, proposatzea. Zentzu horretan noski, bai, ariketa bat da, 15 egunetan praktika zehatz batzuk egitea eskatzen da. Ez eskatzen dugu bakarrik, baizik eta jendeak ba konpromiso edo erronka hori jartzen dio bere buruari eta orduan eraginetako bat hori izatea, ba, espero dugu noski. Claro, neri erten dut iruditzen zaitelako hor jo izaten dugula erronka hundiena, zukarratasun, ez, hizkuntza ohiturena, zeren pertsona batekin hasi bazara solasean hizkuntza batean, demagun gaztelera zure arrebarekin, ez. Horri huelta ematea bai dela gauza ikaragarri zaila, eta bikoterekin baita ere, ez, pentsatzen dut bikote pile bat egonen direla, biek euskaraz bakitenak, baino ohitura ba, gaztelera da. Bai, hori da nik uste dut euskalgintzak duen erronka nabariena. Ezagutza altua dugun belaunaldia gara orokorrean eta erabilera ba, ezain altua dugun belaunaldia. Eta argi eta garbi bai nik uste dut gutxienez hurbileko harreman horiek izaten direla aldatzeko zailenak izan daitezkenak. Ohituretan murgilduta eta jaz hori bakarrik bueno, esamoldeak, gero ja eztabaidetan sartzen baldin bagara, ez da inerresa igual euskaraz egitea hori esaten da. Eta horrek ere kriston eragina dauka hizkuntza ohitura horietan. Iren, ez duzte esperientzia izan zenuen, adibidez, aurreko urtean betxatu egin zenutela. Bai. Zakit, bueno, ze harrera izan zenuen, ingurukoen partetik, nola bizitzen zenuen? Euskaraldia? Nola bizi izan nuen ni? Bai, bueno, gara zu hor, bai. Larri prestinen, ez dakit, nola bizitzen da ama bortze guno egin? Bale, ni adibidez, lehenengo Euskaraldian, hartu genuen, bueno, ni esan dudan bezala, ni urte asko ez egon naiz Euskara Elkarte batean lan egiten, eta horren hasi zen Euskaraldia, etorri ziren orkestera, ezagutu genuen proiektu, eta esan genuen, pues hori, hasierako urtekoa, hau bizi, ez? Gu hau bizi. Joder, eta lankidarekin hitz egiten, Maiderrekin, eta Euskaraldia bitartean esaten genuen, ostia, baina, eski, karo, adibidez nire etxean, nire gurasoen etxean bizi, baina nire gurasoen etxean egiten da Euskaraz. Hau, jaten nintzen bazkaltzen eta esaten nuen, batio. Ez de zer oso, baina batzutan zen, gomo, ostia, eta jarretu, zer, gara, nire ama gainera ere parte hartzen zuen, orduan, nire ama belarri prest, eta, enga, Irene, ez dakize, eta nire, ai, Euskara, eta joder, ai, osa, pizkat, zen pizkat, eta raroa, orduan, karo, pues, nire adiez, lehenen... Bueno, bakarrik ama bortzegun. Karo, ez, baina, jo, bueno, lehenengo izan ziren amaika egun. Orduan, karo, hasiera zen, venga, bukatu da dira, ja, Euskaraldia, ze gaude pizkadia, karo, gu, gaina Euskara Elkartean, eman genuen kakapillo bat, landu genuen asko, orduan, karo, gauden oso tematuak gure errolarekin, justo biak eske izan duen esperientzia berarekin, eta hitz egiten genuen asko, eta joen, eta nola, etxean bakoitza gaina genuen pizkat egoera antzekoa, eta hori, eta orduan bigarrenean, ere pizkate, bigarren Euskaraldean eman segitzen pizkate ere garrantzia hori belarri prestari ez, joder ez da, ez dakia euskara baizik eta ez, pizkate jarrera kontu bat ez, horan hartu genuen belarri presta. Eta bigarren horretan, pizkabat erosoago, baina ere tematuta, pos hori, hau bizi rol handi horrekin, baina bueno, pizkabat egia lasaiago. Aurten hartu dut hau bizi, berriro ere kaina emateko, baina bai. Zure gurasoek belarri prest. Bai, nire gurasoek belarri prest, nire bi aizpak hau bizi. Ja, no mazkatzen duzu, bi aste horietan. Bai. Bizkabat. Habe, ez gero, estresatu da, topatu dut egin dugu iren. Espero dut, ez nik uste dut ere dira pizkat gutxinaka, alik eta gehien lantzea eta hori ohiturak pizkat aldatzea. Egia da, pues hori, txikitatik igual dituzun harremanak euskarara bilakatzea gazteleran sortu baldin badira edo eraiki baldin baditugu da pizkat zaila, baina bueno, egia da harremanak egunero egiten ditugula eta harreman berriak. Orduan ere hor egin beharko genukena urteko egun guztietan izango zen harreman berri horiek jakinda beste euskalduna dela, ba azt, ez, sortzea euskaratik. Orduan hori ere da, ez dakit, niretzat igual importanteena dena ere jarritzeko, eh? Osa, ez bakarrik euskaldien baizik eta pues, pizkat presente izateko, pues, ni eion ezagutu baldin badu duela gutxi eta bakite euskalduna dena, pues, saiatuko naiz euskara harreman hori sortzen, zegero da errazago euskara mantentzea. Mm-hmm. 365 egunez beraz euskara. Hala ere erran duzu, bueno, ez dakit ez, bai, dela bere zailtasuna edo erronka bat dela, eta hala ere, amaik egunetik 15 handitu duzu, oi, zeba, nolatan, esan zenute, bueno,
Jende oso prest. Ideia da joate hori 365 egun arte pixkanaka handitzen edo. Urte osoko euskaraldia, dukeria bat izango litzateke egia esan, maravilloso da, baina beno. Bueno, azken finean hor, gomendioak daude, erabaki batzuk daude, guk ez ditugu hartzen, baina beno, 15 eguneko epea ez zaigu luzeegia egiten. 11 egun oso ondo egon zen, gainera lotuta zegoen 11koaren irudiarekin, eta imaginario guzti horrekin, euskaraldiak 11 letra ditu, bueno, azken finean hori guztia izan zen baita ere, 11 egun euskaraz, artepo. Komunikazio kanpaina. Eta bigarrenerako, bueno, saltotxo bat egin genuen 15 egunera. Ikusi genuen, posiblia dela 15 egun horietan egiten, eta 3. edizionetan 15 egun ere izanen dira. Batez ere, ba, edizionen helburua badelako ere sakontzea, mantentzea, eta egonkortasun bat ematea edizioari, bueno, egitasmoari, orokorrean. Jon, zu pentsatu pasatu dituzula ja euskaraldi batzuk, ez dakit, zer moduzkoa sentitzen duzu harrera, ez dakit, badu, lortzen du bere helburua, erran nahi dut, sentsazioa da, bai ematen dela pauso txikiren bat behintzat euskararen erabileran, ez dakit, datuak lortzea igual zaila da, baina, bueno, behintzat zure impresioak ez dakit. Bai, ikerketak eginak dira, lehendabizikoan batez ere erabileran jarri zen fokoa, bigarrenean bueno, egoera zela eta zailago izan zen beste kasu batzuk aztertzea, baina galdera horren erantzuna baiezkoa da, bai, lortzen da. Lortzen da kasu desberdinetan, eta batez ere bueno, euskaraldian zehar lortzen da, urrengo egunetan, eta gero apaltzen doa efektua, ez? Azken finean, olatu baten moduan ikusten baldin badugu ez, badator euskaraldia, ilusioa badator, gogoa badator, jendeak aldatzen ditu hizkuntza ohiturak, eta praktikatzen du ez, ariketan parte hartzen du, eta ostean mantentzen dira hizkuntza ohitura horiek, eta gutxinaka apaltzen duaz, baina bai, behiratzen baldin badugu berez, noski aldatzen direla. Apaltzen dira, baina batzuk mantentzen dira. Baude kasu desberdinak, esperientzia desberdinak, zeinetan ba, hori gertatu den justu, ez? Ikusia nola euskaraldiari esker konturatu direne biak euskaldunak direla, batean sorpresa hori hartu dutela, ez? Eta hortik aurrera barreman hori euskaraz egintzen dutena. Claro, y pentsatzen dut emango dela hondiz, bai, zorra erran duzuna sorpresa, zerrekit, ez autobus gidariarekin bera, erromente hartzen zu kaixo, eta zu kaixo, eta pentsatu azen errango zizula, ez, hola. Hoi izaten da, nik uste euskaldunen, kristian rabia ematen digun zerbait, ez, hasi gaztelera sola esan, eta errekete konturatu euskalduna zela, ez dut zuka hauen eretxe. Bueno, hortarako euskaraldia beraz, erran dugun bezala, mendik bi astetara hasiko da, 15 egunez, ba, hortzen euskeraz, aritzeko ba, erronka hori, Irenek erraten zuen bezala erronkatik ere baduelako, eta hortzen ba, San Anton kalean, hor bulego horretan, ba, txapak banatu eta txapak hartzeko abagunea, ba, Irene eta Jon bertan egonen direlako, eta, bueno, ba, espero dugu bikain ateratzea, mila esker hondiz gaurkoan hartutako denbora. Mila esker. Zuri, eskerrik asko. Takuz ditzagun baitere Iruñerriko udaletako zenbait albiste. Arangurenen Euskaraldiko 3. edizio datorren azaroren 10ean bi aldibereko jarduera garatuko dira, bata alduentzat eta bertzea aurrentzat. Euskaraldiaren testu inguru honetan, jardueren ondotik izena emateko eta Euskaraldian parte hartzeko txapak jasotzeko aukera egonen da. Burlatan, martxoaz geroztik, Burlatako emakumeen etxea izateko gune bat dago herrian. Udaleko berdintasun alorretik Burlatako emakume guztien topagune eta partaidetza gunea izatea nahi da, eta horregatik bertan parte hartzera gonbidatzen zaie emakumei. Euskara hizkuntzak zerotik ezagutzen hasi nahi bada, hauxe da zure aukera, diote bertze berri batean Burlatako udalean. Euskerak aukeren mundua zabaltzen du diotenez, gure kultura ezagutu, lagunak egin, bilobekin hitz egin, lan aurkitu, azaroaren 7tik abenduaren 21ra. Eta Iruñean, udalak antolatutako ikaskuntza eta zerbitzu proiektuen lehiaketaren edizio berri bat deitu da. Proiektuak aurkezteko epea azaroaren 10ean amaituko da. Lehiaketa ikastetxei eta irabazi asmorik gabeko elkartei zuzenduta dago. Baita ere, udalak ibilbide matematikoak Iruñean zehar programa aurkeztuko du larun batean Nafarroko matematiken irakaskuntza eta ikaskuntzari buruzko 7. jardunaldietan.
NUPEK eta Tornamira Matematika irakasleen elkarteak antolatutako jardunaldiak gaur arratsaldean inauguratuko dira Kondestablen. Horretaz gain, Santo Domingo Zabalgun eta Ermitagainako udal merkatuek doako wifi sarea dute dagoeneko merkataritzan eta bezeroentzat. Next Generation EU funtsekin finantzatutako merkatuei eta merkataritza hirigunei laguntzeko proiektuetan jasotako neurrietako bat da. Eta azkeneko berri batean 2200 kristalek baino gehiagok apaintzen dituzte udaletxeko osoko bilkuren aretoko bi aplikazio berriak, gainerako lanpara historikoekin eskuz jokatzeko erreplikak. Kultura eta berdintasun saileko zuzendari Jorge Urdanoz eta soldadura lantegi eskolako langileak urtebetez aritu dira proiektu honetan lanean. Itzineko elkarrizketan euskararen aldeko ekimenez aritu gara, euskaraldiaz, bertaz, eta orain berriz euskararen defentsaz arituko gara, zehazki bihar euskararen defentsarako sareak 6:30, Nafarroko administrazio auzitegiaren parean elkarretaratzea deitu duelako, Stop Nafarroko administrazio auzitegiaren euskarafobia, lelope horretan edo behintzat. Eta horretaz aritzeko hain zuzen ere sare honetako kide den Fermin Zabaltzarekin gaude, behin baino gehiagotan hemen egondakoa. Arratsaldeon, Fermin. Kaixo, zer moduz? Bueno, mil esker gurean egoteatik, Fermin. Kontuetan sartu behitzinetik, bai. Ez dakit, jakintzenen atzo, hola, modu informal batean erraten dizut, berri hori aterazela pertsona bati debekatu diotela bere alabari. Bai. Baina ez dut sakondu hortan berri honetan ez dakite. Egia esan, iduridu beti bezala epaileak nahiko, bueno, epaile erdaldun batek nahiko jarrera prepotentea izan duela, baina ez dut sakonean ez dakite, aztertu gai hori. Nik ere ez dut aztertu, baina badirudi hazia ikusi zuela, pentsatzen dut Google Translateen jarriko zuela, eta semen agertu izin zitzaiola, eta orduen erraten zuen, bueno, alako izena jartzea, ba, ikaragarrizko ez. Bai. Astokeria zela, eta orduen zia jarri zion, bai duritu zitzaion, zia asko izen egukia. Bai, bueno, nahiz eta ez izan iritzi bat horri buruz, argi dago, euskaldunok merezi ditugula, epaile euskaldunak, behintzat. Olako gaietan epaiak emaketeko jakinda zertaz ari diren, ez da? Bai. Bueno, Fermin, kontutxo hauek aldera batera utzita. Euskarafobiaren aurkako beraz elkarretaratzea egin duzuen, Nafarroko administrazio auzitegiak, lanpostu elebidunak debekatu dituelako toki batzuetan merezimenduaren kontu horri jaramonez diolako egin, euskararen merezimendua alboratu duelako. Bueno, udalerri zenbaitetan, aipatzen ditut batzuk hemen, Antxoainen, Atarrabian, Berriobeitin, Berriozarren, bueno, jakin entzun genuen zerbait horren inguruan, zein da ez dakit honen inguruan zuen irakurketa, Fermin? Gure irakurketa da, Nafarroko administrazio auzitegia ari dela de facto eragozten erabat euskararen normalizazioa ere mistoan, ez? Euskararen legea, ez zaigu gustatzen, baina behintzat bermatzen du eremu mistuko udalek euskara eskatu ahal izatea lanpostuetan edo euskara merezimendu gisa baloratzea beren lanpostuetan, ez? Hori, nahiz eta gauza babes gutxi eman euskararen legeak, babes hori behintzat ematen du. Eta, bueno, Nafarroko administrazio auzitegia ari da etengabe, duela urte batzuetatik ona, etengabe horren kontra egiten, ez? Hilabete honetan, ezagutu ditugu Orkoiengo eta Antsoaingo kasuak, Zizur Nagusian ere gertatu da, hori ez da edabidetan agertu, baina Zizur Nagusiko bilduk salatu du bere sare sozialetan, debekatu dute euskara merezimendu gisa baloratzea eta debekatu dute lanpostu elebidun profila jartzea hainbat lanposture, izan lorazain edo izan kulturako koordinatzaile, uste dut bai Orkoiengoen, bai Antsoainen, kirol koordinatzaile, Zizurren, idazkari, kontu hartzaile eta, klaro, euskararen legean, ez da hori txarra izan, baina euskararen legeak gutxinez esaten du
euskera berreskuratzeko eta normalizatzeko, ba, eremu mistoan udalek eskumena dute, ahalmena dute, ba, esateko ze lanpostutan izanen den beharrezkoa euskaraz jakitea, eta zeinetan baloratuko den, eta Nafarroako Administrazio Auzitegia ari da etengabe eragozten, ez? Eta, bueno, ba, hori, erabat injustoa da, normalizazioa hori ezinezko bihurtzen du, eta gainera beren legea urratzen ari da behin eta berriz. Claro, hau da Fermin zuk erraten zuen, ez? Bidali duzuen ohar horretan erraten bai. Zuen ere, hori legean jartzen duenaren da, aurkakoa dela. Bai, bai, guztiz. Eta, bueno, nik uste dut, claro, Nafarroako Administrazio Auzitegian badira maikide aurrerakoiagoak eta atzerakoiagoak, ez? Eta, bueno, orain dela urte batzutan gai hontan, lanpostu elebidunen gaian, batzutan euskararen aldeko ebazpenak ematen ziren eta beste batzutan kontrakoak, ez? Gaizki kontrakoa ematea, baina azkenik urtetan etengabe bata bestearen atzetik kontra eta bueno, zakit, zer pentsatu ematen du, ez? Alde batetik legea urratzen dute, baina bestetik pentsatzen dugu, bueno, Nafarroako Administrazio Auzitegiaren barnean nola banatzen dira kasuak, ez? Lanpostu elebidunei buruzko kasuak, ze beti maikidea atzerako jenesku gelditzen dira, eta bestalde hori, ba, uste dut oso modu prepotentean, ez dakit nola esan, inglesez dago hitz bat, lawfare, izenekoa, lawfare, esateko, ba, hori, ba, justizia modu desegokian erabiltzea, ba, norberaren interes politikoetarako, ez? Eta, bueno, nik uste dut hori gertatzen ari dela, Nafarroako Administrazio Auzitegian, eta hori, adibidez, ba, ja, bueno, uste dut hemen hitz egin izan duela gai horri buruz, noizbait. 2020an herritar batek jarri zuen salaketa bat, Iruñeko sozietate publiko batek ez zuelako betetzen euskararen ordenantza, ez? Orduan herritar batek kexa jarri zuen eta Nafarroako Administrazio Auzitegiak esan zuen, bueno, sei orrialdetan argudiatu zuen ez zuela eskumenik sozietate publikoetan, ez? Bueno, ez gaude horrekin ados, baina tira, hori izan zuen. Handik urte betera, hemen Berriozarren, badago, bueno, igireleku publikoak kudeatzen dituen enpresa, Berrikilan, sozietate publikoak, jarri zuen baldintza bezala, ba, bueno, ba, euskaraz jakitea, taberna, igirilekuetako taberna eramateko, ez? Orduan, Nafarroako Administrazio, bueno, Navarra Sumak errekurtsoa jarri zuen, eta Nafarroako Administrazio Auzitegiak arrazoia eman zion. Eta berri, kasu horretan, bai bazuen eskumena. Eta okerrena da, bi kasuetan, ba, bueno, iru maikidek aztertu zuten kasua, bai batean, bai bestean, eta bi berberak ziren. Hota, bi maikidek, sei horri alde batez zituzten, argudiaztu zetzutela eskumenik sozietate publikoetan, eta beraz ezin zutela behartu sozietate publiko bat euskararen ordenantza bat betetzera, eta handik urte betera, bi horiek, bueno, enaitz osongi horitzen izenez, baina bueno, bi horiek, izan zuten hemen, hori, Berriozarko sozietate publikoak ezin zuela eskatu taberna batean, bueno, igerilekuetako tabernan, ba, euskara zakitea jendea atenditzeko, ez? Eta, bueno, nik uste dut horrek erakusten duela ze prepotentzia, ez? Osa, hori da modu bat esateko, bueno, guk egiten dugu nahi duguna, eta takitxo, ez? Eta gugara, impunitatea, hori da, impunitatea, ez? Gugara, bueno, gu dugu botere hau, eta gu botere hau erabiltzen dugu nahi dugun bezala, euskararen kontra, bai. Euskararen aurkako laufer bat, beraz, ongi dago, bueno, modu horretatik, ez? Pentsatzea ulertzeko zer gertatzen ari den, euskarafobia hori zuek erraten duzen bezala, beraz. Niko be ulertzeko, Fermin, Nafarroako Administrazio Auzitegi hau, erran duzun, bueno, mai bat dela, nola osatzen da, erran nahi dut? Epaileak daude, alderdiek izendatzen dituzte, maikideak? Nafarroako Administrazio Auzitegia da, Nafarroak duen erakunde berezi bat, udaletako auziak ebazteko, ez? Berez, teorian eta berez, oso ongi dago, ez? Tresna demokratikoa da, ez? Ez nahi dut, edotzen herritar joan daiteke, doainik, eta esan nahi zu, ba, Iruñeko udalak, adibidez, ba, ez du euskararen ordenantza betetzen, ez? Edo, bueno, edo ez dakit, edo arkitektura ordenantza ez du betetzen, ez? Ez dakit. Eta, bueno, prinsipioz, tresna demokratikoa da, eta oso ongi dago, ez? Askotan esaten da, Nafarroako Administrazio Auzitegiko epaileak, ez? Eta egia esan hor ez dago epailerik, ez? Hor maikideak dira. Osea, bueno, egia esan gutxi gora bera epaileak dira, baina bueno, ba, beste figura bat da, ez? Maikideak dira. Eta hori, ba, normalean ba, kasu bat iristen zaie, eta orduan ba, hiru maikidek edo aztertzen dute eta ebazpen bat ematen dute. Eta bueno, teorian,
profesionalak dira, inpartzialak dira, baina bueno, ba, esan dizkizuen adibidetan ikusten da, ba, bueno, ba, bueno, ba, batzuk aurrerako jagoak direla, beste batzuk atzerako jagoak, eta beste batzuk gainera ba, ja nahiko modu prepotentean abusatzen dutela beren botereaz, ez? Pues hori, ez? Nolatan esan nahi dut, komeni zaidanean, sei orrialde betetzen ditut, esan ez, ba, ez du dela eskumenik, eta bihar, ba, Navarra Sumaren errekurso bati arrazoi ematen diot, eta ez dut planteatu bere egiten eskumenik dudan edo ez, ez? Ba, bueno, hori, ba, eta hori da, laufer, ez? Bueno, ba, bai. Susmatzeko kontuak beraz. Bai. Hala ere, galdetu nahi izun, Fermin. Bai. Zein da, ba, ez dakit, haiek eman duten argudiak eta honen inguruan, zeren karo, zuk aipatzen zenuen moduan behintzat, ala baldin bada, legean bilduta dago, hori da. Eskumena dutela, ez, eskubidea dutela, bai. Udal hauek ba, egin dutena egiteko, eta haiek erran dute, ez ez. Ez dakit, hori nola argudiatu duten, nola ebatzi duten kontu hau? Batetik, aipatzen dute Euskararen legea, baina hori gure ustez Euskararen legeak justo kontrakoa dio. Eta bestetik, oinarritzen dira, ba, bueno, ba, epailek, kasu honetan bai epailek, Euskarari buruz eman dituzten bueno, azkeneko sententzietan taula, ez? Ez Nafarroko administrazio auzitegiak, baizik eta bueno, justizia auzitegiko epailek Euskarari buruz eman dituzten horietan, ez? Bueno, ba, aurreko legealdian merituen Euskararen dekretu bat egin zen, horren kontrako epaia eman zuten epaileek, eta bueno, hortan ere oinarritzen dira, ez? Aipatzen dituzte biak Euskararen legea, eta bueno, sententzia horiek, ez? Baina, bueno, nik uste dut Euskararen legea justo kontrako esaten duela, ez? Nik uste dut maikideuek ari dira Euskararen kontra, Euskararen legearen kontra, eta udalen autonomiaren kontra, bai. Ez egit, Fermin, zer egiten alko litzateke? Hau da, horko maikide horiek aldatu, zer da, ze pauso egiten alko litzateke? Bueno, ez dakit hori nola egin daiteken, ez? Hauek egia esan, bueno, prinsipioz hor dute postua, jubilatzen diren arte. Eta, bueno, ba, ba ez dakit, baina uste dut, mobilizatu gutxenez egin behar dela, ez? Bueno, udal hauek egin dezakete batetik, justiziara jo, ez? Ebazpen hauen kontra, klaro, beste, baina paliak ere, euskarafobiko hutsak dira eta bueno, hor gerta daiteke ba haiek arrazoia ematea Nafarroko administrazio auzitegiari, ez? Eta bestalde uste dut mobilizatu behar dugula, ez? Ikusi dugu zein den azkeneko urtetako dinamika da, ez? Nafarroko administrazio auzitegiaria ari da bata bestearen atzetik bueno, euskararen kontra jotzen eta claro, hor hori ezinezko bihurtzen du normalizazioa, beraz bueno, ez da egiten den formula magikoa, baina gutxienez bueno, burruka egin behar da, ez? Beste, ba, bueno, jende animatzen dut bihar Iturramako egoitzara ber dadin, ez? Izan ere hori, handu Nafarroko administrazio auzitegiak egoitzan, Ezkirozkarrikan, ba, joan dadila eta bueno, gutxienez erakutsi behar dugu ez gaudela konforme, ez? Eta uste dut bestalde, ba, hori salatu behar dugula, ba, justiziaren erabilera desegokia hau, ez? Ez zaigu justizia gustatzen, baina ez, gainera justizia hori bera, legeiek berak urratzen ari dira, eta uste dut salatu egin behar dugula, eta esan behar dugula ezko dela konforme, ba, aldugun foro guzietan. Gero, hau kontu, ez, bueno, ez da baida luze baterako emango luke, baino nola izaten den, ez, ezkerran handiz, eta bueno, olako borroketan alboratu izan ditugu, ba, alako posizioak, ez, epailenak eta bar, eta bueno, ba, gero hortik etortzen da, azkenean, ba, arazoan dana bat, bai. Botere posizio, arron garrantzitsuak direlako, bai. Eta beraz, garrantzitsua delako horre ere aniztasuna bermatzea, eta karo, horrek eskatzen du ere bai, ba, kasu honetan, ezagut, ez, bertze sentsibilitateak dituzten pertsonek ere, bueno, ba, alako ikasketak egitea, alako tokietara bai. Iristen saiatzea, bertzen az beti egonen direlako, ez? Ba, bai. Kasu honetan erraten zuen bezala, ba, epaile edo maikide euskarafobikoa, ez? Bai, eta gainera uste dut, Nafarroko administrazio auzitegiaren kasuan okerrerako bilakera bat izan dela. Orain dela urte batzuk, nik uste dut, bueno, era guztietako ebazpenak ematen zituen, ez? Teorian egin behar duen bakarra da, legea interpretatu eta aplikatu. Eta bueno, hola batzutan euskararen aldeko ebazpenak ematen ziren, da beste batzutan kontra, baina gero eta gehiago, hori kontra ari dira, ez? Igual salbuespena izan daiteke, ba, adibidez euskarazko errotuluen kasuan ta Iruñeko udalean, ba, euskararen aldeko ebazpenak ematen ari da eta adibidez hor kejatu da Iruñeko udala, ez? Esan du, bueno, ba, Iruñeko udala kejatu da iradokiz
lobby euskaldun bat da. Bueno, bai, gutxi gora bara, bai, aurpegiratu dio Nafarroko administrazio auzitegiari, ba, Iruñeko errotuluen kontua, nolabait beti aurrerakoien eskuetan gelditzen direla, bai, bai. Eta, baina, bueno, eta, bueno, nik zetak editoriala den, baina argi dagona da, lanpostu elebidunen kasuak, azkeneko urtetan beti, atzerakoien esku gelditzen direla, eta beti kontra ari direla, eta, bueno, nik zetak nahiko modu lotxagabean. Ba, beraz, horri nolabait ere hankak geratzeko, bihar, seiter dietan, errandugun bezala, Nafarroko auzitegi, administrazio auzitegiaren egoitza parean, Ezkirotzkarrikan, seietar dietan, ba, elkarretaratzea egonen da, ba, Ferminek aipatu dituen kontu guzti hauek aldarrikatzeko, bisibilizatzeko eta errateko, bueno, ba, aski dela honen inguruan. Fermin Zabaltza, Euskararen Defentsarako sareko kidea, mil esker, ba, demora tarte honengatik. Eskerrik asko zuei. Hauxen dena gaurkoz, magazinean bihar ere hortzirala hemen egonen gara eta gero asteburuan bat deskantzatzera. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.